Epidemiaren jatorria animalien hondakinak dira legez kanpo botatakoak. Norbaitek ardi eta hontzak hil zituen etxean, hiltegi batera eraman ordez, bigarren akatsa hondakinak edukiontzi berdera bota zituela. Ardi eta akarren edo ardi olako animalizen arrestoak ikusi doguzela, ezta. Buruak eta azalak eta bar. Ezinezkoa da nondik iritsi diren jakitea hondakinen artean etzegoelako identifikazio eraztunik eta gainera Bizkai osoko zaborra heltzen delako Arraiz mendiko plantara. Aldunditik gogorarazi dute animalien hondakinak jasotzeko zerbitzu berezi bat dagoela eta ez dela edukiontzi berdea erabili behar. Bialtu behartzuna da, resto organikoa dana, ez da, hau da, norberen zaborrak, ez da, ez ordea animalizen restoak eta. Kusukarra aberek izaten duten gaixotasun bat da eta urte sasoi honetan ohikoa izaten da. Brote hori etorten da animalizek kumeak eukiten dabezanean, bildotxak eukiten dabezanean plazentatik etorten den gauza bat da. Aire zabaltzen da eta sintomak sukar handia, buruko mina, botagura eta paparreko mina dira. Plantako 8 langile daude gaixorik eta beste 5 diagnostikoaren zain. Horrez gain kasu bi agertu dira Markinan abereekin kontaktuan dauden pertsonen artean. Dana kontrolatuta daukagu, beraz, tranquilidade erabatekoa daukagu, ez da. Joan den ostiraletik ez da kasu berririk agertu eta Bizkaiko Foru Aldundiak, Osakidetzak eta Osalanek protokolo guztiak jarri dituzte martxan.